Urtarriak 10ean Bilboragoaz, euskal preso eta beraien senideen eskubideen aldeko mobilizazio erraldoiera. Guk argi dugu, dispertsioarekin amaitzea urgentea da, beharrezkoa da. Beraz, munduak entzun beza, nau Euskal Herrira. Baina nola adieraziko diogu munduari mezu argi hau? Arratzaldeko, 5:30etan bi puntu ezberdinetatik abiatuko dute ibilbidea senitartekoek. Bizkaitarrek eta arabarrek lakasiatik, eta nafarrek, ipar euskal herritarrek eta gipuzkoarrek udaletzetik. Elkargune bihurtuko den Zabalburu plazara iritsian. Bertan, adiraziko dugu, argi dugu, nau Euskal Herrira. Nola? Bada, egunean bertan, autobusetan, metro irteeretan, ibilbidean zehar, banatuko diren argi izpiekin egingo dugun ekimenaren bitartez. Pertsona bakoitzak, bi argi izpi izango ditu, bat esku banatan. Ibilbide guztian zehar egongo diren bozgora iubetatik entzungo dugu ekitaldia, guztiok. Momentu batean, bozgora iubetatik adiraziko digute noiz erakutsi munduari argi izpi horiek. Eta nola piztu argi izpia? Erraza da, hautsi erditik meldurik gabe. Klak egiten entzun duzu, badazpada berriro txikitu. Piztu dela ikusiko duzu. Eragin, argi izpi guztia hartzen duen arte. Eta orain, berdin, bigarren izpiarekin. Piztu dituzu biak, eutzi bat eskubanatan eta erakutsi munduari argituzula. Igo besoak zerura eta erakutsi zure bi argi izpiak. Baina kontuz, ez piztu behar baino lehen. Erakuts diezaiogun mundu osoari denok batera guztiok elkarrekin dispertsioarekin amaitu beharra dagoela. Orain! 12 orduz mantenduko dira piztuta argi izpiak. Behin ekitaldia amaituta, txukun mantendu ingurua, argi izpiak sakarrontzira bota. Milaka lagun bilduko gara Bilboko kaleetan, edo zer dela ere jarraitu antolakuntzan labiltzan bolondresen argipenak. Bilbon ikusiko dugu elkarri.